Adi bezero jaun Andreak. Behar duzuen guztia salduko genizueke, baldin ez bagenu nahiagoko, saltzeko dugun guztia behar duzuela sentiaraztea. Eta hause da eguna, zeinetan gure Txano Gorritxuk erabaki zuen bere amari laguntzea, erosketak egiten. Jateko zerbait niretzat eta opari bat amonarentzat. Merkataritza zentro batean. Kaixo, nora aurkitu ditzaket tangelok zerealak? Bigarren korridorea, ezkerretara, laugarren arasa, hirugarren apala, osaltzeko zerealak. Nik lagunduko dizut aurtzo maitea. Langile hauek ahastuta daukate jendea nola tratatu. Uko egiten diote jendea arrakastaz konbentzitzeko arteari. Esan nahi dut, jadanik ez dakitela gozoak eta gizakoak izaten. Zu bezalako emakume batek, merezi duen bezala. Neronek lagunduko dizut, nahi duzun tokira lastana. Nolakoa hotzarra duen. Behar duzun guztiak aurkitu zaitzan. Nola? Nahi duzun guztia aurki dezazu. Nola jakinote du zeinek atsegin izaren zauna? Eroso sentiarazi nahi zaitut. Guztizko atsegina da lastana, ni zuri zerbitzatzeko nago hemen. Denei zerbitzatzeko, munduari zerbitzatzeko. Funtzean, zu ez bazina, ni ez nintzateke. Badira bizitzan hainbat gauza soberan daudenak, baino zu zara gauza beharrezko bakar. Ulertzen dut. Eta tutik ulertu gabe, Arlote hark seduzi zezan utzi zuen. Egun bakoitzean kolore bat, jantzi arropa gorriak, gorri baita atxoko urdina. Gaueko erregina izango zara. 80, 60, 80. Magikak gehiago maite zaitu. Aukeratu gure apaletan sortzen den fruta freskoena. Erdi zorabiatuta, Txano Gorritxuk gauzekin bete zuen orgatxoa eta esaldi utxalez bere burua. Gaueko erregina izango zara. Eta bere harrapakina zarro, otsoak argi utzi zuen ez daukala atzaparren premiarik. Orain publizitatea da bere arma honena. Falta zitzaidana. Buf! Ai ama! Nolako gauza piloa erosi ditudan. Tira, oparea eramango diot amonari eta gainerakoa ama konpundu dezala. Bene baina, amonari ez diot ezer erosi baina. Edo zer eramango diot, seguru gustatuko zaiola. Hau desastrea!